Dendari elkarte, kontsumitzaile talde eta sindikatuok jaiegunetan zero irekiera aldarrikatzen dute. Madril eta Lakua saltoki handien favore ari omen dira. Saltoki handien interesekin bat egiten duen eredu bati. Eta langileen eskubideak zapaltzen dituen eredu batekin. Herritar gehienak ere aurka daudela dirudi. Jaiegune jaiet. Kentzen badigute jaiegunak eta asteburua, ba, akabo. Jai dekogu, ez, edo liro dekogu gazteo. Asi que etoriko goñateke, bai, bai noski. Bai, bai, ni ados nago. Asteburua familiarekin egoteko eskubidea importantena. Eroslerik ezean, jai ordea, dendek ere ordutegi zabaloiekin. Eske bestela igandetan espertzen nago etxean. Parkera joan semearekin edo lasai egon etxean edo... Gezur ugari salatu dute gaur, jarduera ekonomikoa ez duela azten, enplegurik ez duela sortzen, kontsumitzaileek ez dutela askatasun gehiagorik eta ez dutela gainera hori nahi. Azkenean aldaketak indarrean jarri ezkero langileari zer? Ba, ez dakit behar bada ordu estrak, ez dakit gehiago ordaindu edo... Ez da pentsatu ere, ba, lan egitea jaiegunetan, ba, inori zaio gustatzen, bai. Soldata duina, eta ez enpresak esatea zu derrigorrez lan egin behar duzu hemen. Dauden soldatekin eta dituzten lanaldiekin partzialak gehienetan, hor ez dago inolaz ere borondaterik, hor behar izana dago. Abisua ere bai, gaurko prentsaurrean, gehiengoaren presioz etxi egin beharko dutela agintariek, bat ere premiarik gabe, bidegabekeria gehitxo dakartelako aldaketa horiek.